Bazan behin, Sara izeneko printzesa bat. Poz-pozik bizi izan bere erreinu txikian. Sara printzesak irribarre izugarri ederra zeukan. Eta ondoko lurralde griseko agintariak jakin zuten printzesaren berri. Eta zerbait egitea pentsatu zuten, izan ere lurralde grisean debekatua zegoen irrifarre egitea. Eta bertako biztaldeek jakiten bazuten ondoko erresuma txikian bazela neskatxa bat irribarre ederra zeukana, galduta zeuden. Eta horregatik lurralde griseko agintariek erabaki zuten bertara joan eta atxilo hartzea, atxilotuta eramatea Sara printzesa. Eta hala egin zuten eta giltzapetu zuten lurralde griseko dorrerik luzeenean. Eta han gelditu zen Sara printzesa orduak eta orduak ematen zituen dorre luzeko leiho txikitik kanpora begira. Basoko izaki txikiak ikusten zituen bertatik, eta azkenerako beraien lagunak ere egin ziren. Baina batez ere, Sara printzesak orduak eta orduak ematen zituen gauetan zeruari begira. Han, bertan, izar guztiei begira egotea gustatzen zitzaion. Eta egun batean, gau batez, konturatu zen, han, zeruaren erdi-erdian, izar txiki bat jaio zela, izar txiki bat piztu zela. Izar guztietatik ura zen Sara printzesak gehien maite zuena. Hari kontatzen zizkion bere kontuak, eta hari abesten zizkion bere txikitako abestiak. Eta egun baten Sara printzesak izar txikiari esan zion, aizu, izar, zergatik ez zatoz hona nire gana? Eta izarrak orduan, zerutik salto egin, eta dorre luzeraino joan zen, Sara printzesakin egoteko asmoz. Elkarri abestiak eta kontuak kontatzen zizkioten, baina batez ere, elkarri irrifarre ederra egiten zioten. Kontatu nahiko nizueke, Sara printzesaren ipuinean ez dagoela 8 maltzurrik, baina Sararen bizitzan 8 maltzur asko dago. Eta horietako bat irtentzen basotik, eta gaua zela aprobetxatuta igo zen dorre luzeraino. Eta Sara lo zegoenean, izar txikia berekin hartu eta handik urruti eraman zuen. Berekin eramana izan zuen betirako. Sara, konturatu zenean, leihora irten eta oihu egin zuen. Izar txiki, itxoin, banoa zure bila! Eta bi aldiz pentsatu gabe salto egin zuen leihotik. Eta hodei batek bere gainean hartu zuen, eta izar txikia zegoen lekuraino eraman zuen. Sara printzesakan aurkitu zuen izar txikia, gero eta itzalduago, gero eta argitasun gutxiagorekin, eta ozten, ia ozteraino. Eta orduan Sara printzesak izar txikia bere besoen artean hartu zuen, eta gozo, berak gehien maite zituen ipuiak eta abestiak abestu zizkion. Eta izar txikiak erabaki zuen begiak irekitzea. Eta hala egin zuen, begiak ireki orduko, amatxori irrifarre eder bat oparitu zion. Sara printzesak bazekien ondo baino hobeto gorde behar zuela eta zaindu behar zuela bere izar txikia. Eta pentsatu zuen lekurik aproposena bere bihotza zela. Eta egin zion leku txiki bat, leku epel bat, leku gozo bat bere izar txikiari. Lurralde griseko agintariak jakin zuten nun zegoen Sara printzesa eta bere bila joan ziren berriro ere, dorre luzeraino eramateko. Eta han eraman zuen Sara printzesak bere izar txikia ezkutuan bere bihotzean. Eta han bueltatu ziren dorre grisera eta han jarraitu zuten elkarri irrifarre ederrak oparituz eta elkarri ipuiak eta bestiak oparituz. Sarak batzekien baino lehenago edo beranduago beste 8 maltzurren bat agertu zitekeela. Eta han egoten zen leihotik kanpora begira momentu hori noiz iritsiko zain. Eta gauean, izar txikia lo zegoenean, malkoek ihes egiten zioten Sara printzesari. Eta iritsi ziren malko horiek ere basoraino. Eta basoko izaki txikiek jabetu ziren Sara printzesari gertatzen zitzaionaz. Eta erabaki zuten lagundu behar zutela eta joan ziren dorre luzeraino. Eta erabaki zuten bertako leioraino
eskilera bat eraikiko zutela, baina ez adreiluzko eskilera bat ez, izarrez betetako eskilera dizdiratxo bat eraikitzea pentsatu zuten basoko izaki txikiek. Eta erpinaren kontra, izar bat bestearen gainean, eskilera, gozo eta argitsu bat eraiki zuten bertako lehioraino. Eta kontatu nahiko nizueke, Sara printzesa eta bere izar txikia lehiotik irten, eskilera dizdiratxo haiek jaitsi eta aurrera, beren erresuma txikiraino iritsi zirela. Eta kontatu nahiko nizueke baita ere, bertan etxean amona Kontxi zaizutela, txokolate bero-beroa prestatuta, hirurek elkarrekin meriendatzeko. Eta kontatu nahiko nizueke baita ere, sekula santan zinork ez ezerk ez zituela berriro bereizi. Hori guztia kontatu nahiko nizueke.